Urriratu zitzaion ikusteko zer zan, dakuz gatigu eta diotza, nire ongile prestua, ez larritu. Neu naiz asko zu ateratzeko irrisku horretatik. Ez da dukat astutaz zer zor dizudan. Nolako hitza eman izun, zagutxoak igo zuen soka edo gatigu zedukaten lokarri zenduetara. Gutxika urratu zituen hortzekin. Irten zuen lehoiak kaltegabe eta esaten dio, zorionek ordua zeinean entzun nituen zure eskariak eta largan izun joaten gaitzik egin gabe. Zein prestuta hitz honekoa zeran txikia izan dare. Ipui honek esan nahi du txikitsuen behar izatera etorri ditezkela gizonik handienak eta gaitzik egin ezin dezaketen askok on egin dezaketela. Erakasten eredu eskertzu izaten eta ez astutzen hartu diran mesediak. Dionak ez dut inoren beharrik burua daduka galdurik.